Zer, kafetxo hartzen, egunero bezala? Bai, ordu honetan zerbaiten beharra izaten da. Eta, ze berri? Begira, etzen nuke asmatuko atzo norekin egin nuen topo. Irenerekin. Irene? Eta nor da hori? Eskolan gurekin ibili zen, oso bihurria zen, eta indartsua. 5. mailan geundela, aste beterako etxera bidali zuten, ostiko zateari zulo bat egin ziolako. Bai, orain oroitzen dut. Beti zauriz josita ibiltzen zen. Bai, oraindik kopetan darama, txirristarekin egin zuen zauriaren orbana. Txirristan? Ez duzu gogoratzen, 3. mailan geundela gertatu zen. Irenek beti ibili nahi izaten zuen azkarrago, gorago eta arrisku handiagoan. Txirrista zahar handi hartatik buruz bera jaitsi zen. Eta erdibidean zijoala, ertz batetik erori zen, eta sekulako kolpea hartu zuen buruan. Egia, bere oihua entzun eta hurbildu ginenean odolputzu handi bat ikusi genuen. Irakasleak etorri zirenean, iritsi bezan laster, airean hartu eta ziztu batean ospitalera eraman zuten. Ara, aspaldiko kontuak horratio. Eta zertan dabil orain? Zer moduz topatu zenuen? Itxura ona zuen, kirol irakaslea dela esan zidan, eta entrenatzailea, aisialdian.